Bueno, ba, gaur Benidorko leku honetan, txoko honetan, bildu zareten euskal herritar guztioi, mila esker, txaloak zuretzako dira, zuentzako dira, pozpozi gaude. Zuetako baten batzuk esan ziguten, Mertxeri eta bi hori, aber etorriko ginen, ba, bueno, hauteskunde kanpainan gu ere ona, ez da? Eta guk, ba, esan genuen, baietz, dudarik egin gabe, bata Ginebratik abi hori ez, nik otxez Euskal Herritik, eta hemen gaude pozpozik. Egia esan, bueno, egualdi honain balu, ba, hobeto, baina berdin zaigu guk edo zerri aurre egingo diogulako, eta zuek ere bai, zalantzarik gabe, danari aurre egingo diogulako. Eta zer esan behar dizuet, ba, zuek ematen diguzuela indarra, eta zuek eman diguzuela gaur goizean ere berriz indarra jarraitzeko. Eta orain, zabaldu nahi dugun aro berri honetan, non eta Euskal Herria Bildu sigla oso garrantzitsua izango dan, baina batez ere garrantzitsua izango dan herri bezala lan egitea bai Espainian eta bai Europan, beste herri batzukin, beste ezkerreko subiranista batzukin, ba zer da herria? Herritarrak ez pagara, ez da? Ba, gu hemen ez pagaude, ez dago herririk, eta gu herria izango gara, Benidorren, Euskal Herrian, edo gauden tokian. Orduan, esan behar dizue dana da, zuen gati gaudela hemen, guzion artean egingo dugu lau, eta eskerrak ematea baino etzai dela geratzen, animo, bozka korreokoa oraingoa badakit egina daukazuela, 15 egun barru beste hauteskunde batzu daude, ez aztu, eta beti esaten dudana. Gore Euskal Herria Librea, gore independentzia! Eta, bueno,